Indusketatik etortzen diren hezurrak guk hemen laborategian garbitzen ditugu, lehortzen jartzen ditugu garbitu ostean, osatzen ditugu, askotan buruzurra zatituta etortzen da, eta orduan berrantolatu behar dugu, puzzle bat baliz bezala, osatu behar dugu, gauza bera hezur luzeekin, eta eskeleto berrantolatzen dugu. Eta hori hasiko ginake neurriak hartzen. Guk egiten dugun antropologia da antropologia fisikoa, hau da, gorputz fisikoan oinarritutakoa. Ez ditugu egiten bestelako froga kimikoak, adibidez, datazioa ateratzeko edo dieta egiteko balioko lituzketen froga kimikoak. Horiek ez ditugu hemen egiten, ez da ere genetika azterketak. Genetika azterketaren bitartez, jakiterik izango genuke, ze ADN mota daukan, eta zer nolako elkarren arteko harremanak izateri balima daukate, harreman biologikoak balima dituzte ere asmatzea. Horan, antropologia fisiko horretan, batez ere da osteometria. Lehenengo garaiera atera, eta gero bestelako sinuak ateratzea. Bere adina eta sexua aparte, zer nolako sinu patologikoak ikusi ditzaken hezur horiek. Gaur egun erabiltzen ditugun metodoak, adibidez adina edo eta sexua bereizteko oso depuratua daude. Baina beti daude margen batzuk, nolabait guztiz definitu gabe gelditzen direnak. Umeen garaietan adina oso zehatza da. Hortzak ateratzeko modua oso protokolizatua dagoelako. Ume batek 6 hilabetetan halako hortza ditu, eta 6 urtekin oinbeste. Eta 12 urtekin ateratzen zaioia azkeneko kaninoak. Horan hori oso finkatuta dago eta adina jakiteri badaukagu. Aldiz, heldutasun garaian gauzak ez dira ingarbiak. Heldutasun gaztea direnean, gazte normal 30 urte arte, posible daukagu oso ondo asmatzea. Baina hortikan aurrera, zailtasuna dauzkagu. Persona batek adibidez gehiago esfortzua egin balin badu eta bere gorputza fisikoki bere hezurdura oso zigortua balin baditu, eman dezake zaharragoa dela benetan dena baino. Orduan beti gabiltza margen batzuekin. Ez da berdin izaten, eosketa arkeologiko baten, Erdi Aroko nekropoli baten adibidez hilobiak banan daude. Horan hor aurkitzen den eskeletoa osorik egoten da gehienetan, edo zatika, baina persona batei dagokio. Horan hezurdur horiek ez dauden ahaztuta. Aldiz, adibidez, metatuta dauden kosioetan, hobi komunetan adibidez, gerra zibileko hobi komunetan, hor aurki ditzazkegu persona askoen eskeletoak, eta orduan elkar nahaztuak egon daitezke. Oso importantea da, indusketa momentuan, errekuperatzeko momentuan, horiek banan jasotzea eta bereiztea. Gero, laborategira etortzen dinean berdin du, zen zuk azken finean hor daukazu, hezur batzuk aztertu behar dituzuna. Egia da ere, gerra zibileko indusketetan, inguran dauzkagula zenitartekoak, eta orduan horrek karga emozionala handiago bat sortarazten du indusketa momentuan. Eta egia da ere, gero azterketa bukatu ostean ere, hezurrak entregatu behar ditugunean, hor ere izaten da oso momentu hunkigarria.